Gaur berriro gara Galde Gazteluko programaren saio berri honekin. Programa honetan Gabonari buruz hitz egingo dugu, eta horretarako adituak diren pertsonak elkarrizketatuko ditugu. Oraingo honetan, sukaldaritzari buruz hitz egingo dugu. Izan ere, bat baino gehiago, pentsatzen egongo da zer prestatu Gabon zaharretan. Turroiak, mazapanak, polboroiak, beti etxe guztietan egoten dira. Baina ba aldakizu etxean egin daitezkeen. Behar bada zuk zeuk Iñaki daukozu erantzuna. Berez, errezeta guztiak posible da etxean egitea. Batzutan lan gehiago eskatzen dute eta beste batzutan gutxiago, edo behar izaten ditugu material batzuk edo beste batzuk. Labe hon bat, edo nahasteko aparatu hon bat, edo turmis bat, baina dena posible denbora gehiago edo gutxiago behar da. Txano, Iñaki, elkarrizketarekin jarraitu baino lehen aurkeztuko diegu ikusentzule jakin dezaten zein zaren. Iñaki oinarrizko lanbide heziketako sukaldaritza eta tailerreko irakaslea da. Hau da, bertako txefa. Bueno, Iñaki, zergatik gustatzen zaizu sukaldaritza? Ez dakit, uste dute 15-16 urte nituenien edo nire lagun batek jatetxe bat zabaldu zuen, nire etxeko familiako lagun batek, eta joaten nintzen nire ordu tartetan edo bera bisitatzera eta behakin hitz egiten egoten nintzen, eta poliki-poliki laguntzen nion sukaldian, eta bukatu nuen Donostiko eskola batera sukaldaritza ikastera joaten. Eta hori, zenbat urtekin hasi zinen? Eskolan Donostira joan nintzen 17 urterekin, baina ja sukaldean eta hor muturra sartzen nire lagun honen jatetxean 15-16 urtekin. Gabonetan ze janari mota kozinatzen hori da? Zuk aipatu dituzun horiek dira postretan jaten ditugunak, eta horri gehitzen diogu gukolako konpota bat, edo ez dakit ezaguna egiten zaizuen, frutakin eta egiten dana hola sopa antzeko bat, fruta pasa, madaria, kanela, limoia eta ematen du. Eta gero, ohikoak jaten ditugunak, marisko pixka bat, eta oso tipikoa da, igual, arkumea, ez? Garai honetan hiltzen dira, eta garai honetan jateko ederra daude. Denbora gehiegi pasatzen duzu kozinatzen? Bueno, denbora gehiegi askotan beharrezkoa, eta merezi izan baldin badu denbora asko pasatu txarra baldin badago hori da denbora gehiegi pasatzea. Eta bestetan pasatzen da askotan denbora gehiegi pasatzen duzula eta askar jaten dela. Hori ere batzutan izaten da. Zure ustez Gabonerako janaria ohikoa baino bea da, ero... Zertan? Bueno, nik uste dut zertan. Nik uste dut janaria bera baino seguk egunero elikatzen gara eta egunero jaten dugu. Orduan, jaten duguna ona egon behar du egunero. Gabonetan agian zer da ezberdina? Konpainia, ez? Nortzukin gauden, lagunekin, familiarekin, pixka bat hortik. Baina azkenean jaten duguna nik uste dut berdin ona egon behar duela. Astelen baten, ostiral baten edo Gabonetan. Noiz hasi zinen lanbide hastapenean lana egiten? Hau izango da nire 7. ikasturtea. 2 mailako moduluak izaten dira, orduan ja 3 talde ezagutu ditut, eta 4. talde batekin nabil, orain lanien. Eta sukaldatzerakoan zein da zuretzat gustatzen zaizun platerra? Nik orokorrean oso gustoko daukat pasta. Eukin nuen nire chef bat, eta nire nagusi jefe bat italianoa, eta arek erakutsi zidan plater mordo bat. Eta ikasi nuen makarroiak tomate eta aparte pastarekin gauza asko egin daitekeela. Zer janari gustatzen zaizu egitea Gabonetarako? Niri Gabonetarako edo orokorrean gustatzen zait arraina prestatzea. Berdin zait labean, edo saltzan, edo almejekin, edo berakatz edo olio espinolako refrito batekin edo, baina arraina gustatzen zait prestatzea, egitea eta jatea. Urtero Gabonetan janari berdina egiten duzu, ero baria? Bueno, saiatzen ez normalean igual zerbait sarrerako plater horietan hor kroketak eta ensaladilla eta hola urdai azpiko eta dagoen tokian igual zerbait berezia egoten. Baina gero gure etxean ere tradizionala gara eta jaten dugu arre pizkatxo bat eta haragi pizka bat. Edo arkunmea edo txuleta bat plantxan edo entrekota edo horrelako zerbait. Eta zu, Iñaki, sukaldari lanetan aritzen zara Gabonetan etxean?
Ba, neri galdetzen bidaldin badiozu, nik esango dizut baietz. Baina nere amari galdetzen badiozu, esango dizu ezetz. Orduan tarteka izaten da. Joatek gustatzen zait kalera ateratzea lagunekin hartzeko trago bat edo beste, eta berandu iristen naiz, eta bueno, hor biltzen gara. Eta janari bat aukeratu beharko bazenu, zein aukeratu zenuke orokorrean? Ba, nik orokorrean esan dizuet, gustatzen zait pasta. Eta nik pasta jango nuke egunero eta ia edozein ordutan. Aldatuko nuke, arraina erabili, barazkiak erabili, perretxikoak erabili, hor aldatuko nuke eta saltzatxo batekin lagunduta. Eta gabonero? Eta gabonetarako ere, esan dizuet, nik gustatzen zaite asko komplikatu gabe biltzea. Arkumea eta adibidez legatza saltza berdean almejekin lagunduta, almejea edo kokotxa batzukin edo. Eta salduko zenuke nola egiten da janari hori? Adibidez horietako bat, labea, arkumea oso zamurra da, arkumea labean zartu eta zaintu egin behar da, eta temperaturak eta pixka bat hori zaintu. Eta gero adibidez, legatza saltza berdean egiteko, behar dugu olioa, baratxuri pixka bat, uruna, ardotxuria, eta gero arrainakein egindako salda bat. Orduan, jartzen dugu baratxuria oliotan pixka bat kolore hartzen, gehitzen diogu goilarakada pare bat, adibidez urunana, eta ondoren ardotxuri pixkatxo bat gainetik botatzen diogu. Guzti hori egiten daulako masa antzeko satarra, baina egiten daulako masa antzeko bat, eta horri gehitzen diogunean arrainen ezurrekin egindako salda, orduan hasten da hartzen salda beste itxura bat, saltza itxura bat. Eta berdea zer gaitik da, zariko horraino iritsi gara eta hori txuria da, urunakin txuria da. Eta berdea deitzen diogu, perejila gehitzen diogulako. Perejil xehetua, hori gehitu, eta gero hor sartu arraina eta almejak edo guk nahi dugun arraina, eta utzi egosten 10-12 minutu arrainaren arabera. Eta bukatzeko gure entzunlentzako Iñaki, ze menu proposatzen duzu? Gehituko diogu lehen esandako biei, eta orden honetan izan behar da, arraina beti haragiaren aurretik, eta estomagoa preparatzen joateko. Aurretik jango dugu arrain sopa bat. Nola salda egin dugun, balio digu arraina prestatzeko eta sopa hon bat egiteko. Eta nola hotz egiten duen orokorrean, arrain sopa hon batekin hasiko gara. Ondoren, legatza, saltza berdean prestatu duguna, eta bukatzeko adibidez, arkumea labean. Eta gero postre bat. Eta postre hori izan daiteke ere konpota bat, esan duguna, barazkiekin, barazkien barkatu fruituekin, eta bere olako azukar eta urakin egindako olako beste salda jarabe baten. Eskerrik asko entzuteagatik eta ikusteagatik eta hurrengo arte.